Lehen galdera, ze helburu duzu txapelketan parte hartzeko, zer nahi zinuke eman eta zer nahi zinuke jaso? Txapeletan nik beti esaten dut daudela helburu personalak eta helburu kolektiboak, Kasu honetan helburu kolektiboak nahiko argi daudela eta seguru asko beranduago aipatuko ditugula, baina bai badela komunitate bati zerbait eskaintzeko helburu bat, euskaraz festa giroan, kultur ekintza baten inguruan elkartzeko gaitasuna duen zerbaiten parte izatea, uste dut hori oso barruan daramagun zerbait dela eta txapelketa honek hori berresten duela, eta gero personalki nik uste dut artistikoki oraindik ambizioa badaukadala, eta txapelketak laguntzen dit pixkat ambizio artistiko hori garatzen eta aurrera eramaten, eta aitzakia bada lan egiteko ere, zentzu hortan ikusten dut oraindik bidea badaukadala, gogoa eta ilusioa badauzkadala, eta orduan hori aportatu nahi nioke, eta zer jaso, nik uste dut aspirazio gorena dela egin duzun lana jasotzea, hori izan liteke berehala, izan liteke hemendik hilabetetara, baina hau bide bat bezala ulertzen baldin baduzu, aurrera egitea da, eta aurrera egiteko pausoak eman ala, landu duzun hori jasotzea. Eta justuki aipatzen ziren helburu kolektibo hortan, zer ikusten duzu eskaintzen diola txapelketak Xiberua Lapurdi eta Nafarroko bertso mugimenduari? Uste dut hasteko ikusgarritasuna, ez dakit, importanteena den edo ez, baina, behintzat, ukaezina da, 2 urtean behin bultzada bat hartzen duela hemengo bertsogintzak eta egunkaritan eta eskaparatean agertzen garela, eta horrek ematen diola jende bati gure existentziaren berri. Oraindik errealitatea hori da, eta elkarren ondoan bizi gara, baina jende batek ez gaitu ezagutzen. Eta ematen du loga bete behar dela jende horrek zu aintzat hartu zaitzan. Hori batetik, eta gero nik uste dut mugimenduari begira, mugimendu hori aktibatu eta elikatzen duela, bertsolariak prestatzen dira, entrenatzen dira, biltzen dira, gai jartzaileak biltzen dira, gaiai hartzituzte, pailak berdin, bertsozalea ere, saio ibiltzen hasten da, hortaz hitz egiten du. Badela ere elkar goxatzeko eta elkarrekin zerbaiten parte garela sinistuz, zerbait eraikitzeko aukera bat, gauza eder bat eraikitzeko aukera bat, eta nik uste dut elkar goxatzea ere oso importantea dela, batez ere haize kontra ibiltzera hain kondenatuta gauden lur hauetan, hori importantea dela, eta gero hezkuntzari begira, ez dakit ez, aurrek ikustea zerbait erreferentzi batzuk, nahiz eta nire ustez beti ez diren honenak, baina hor daude ez dakit, umea zarenean agian amets egiten duzu horrekin, gero kontuatzen zera amets horren atzean, gauza huts asko daudela, baina uste dut importantea dela ere, perso eskolan hasi berri den ume batek amets egitea, egun batean silaban kantatuko duela, eta gero hori baino mila gauza interesgarriago emango izkion bersoak. Eta bertso mugimendutik haratago euskal komunitate txiki honi, gure hiru lurraldetako komunitate txiki honi, bertsolaritzak edo txapelketa bezalako fenomeno batek ekartzen dio baita ere zerbait? Ez dakit hori
guk hitz egitea igual ez da zuzerena, baina nik uste dut baietz, ez dakit, niri iruditzen zait dela denaren beharra dagoela, eta mugimendu hori auspotzen duen edozer ongi etorria dela, eta uste dut bilabetez bersoaren inguruan eta euskararen inguruan bizializatea ederra dela eta ikustea ez garela hain gutxi. Azkenean, ez dakit, multzo politak biltzen direlako, eta gainera iruditzen zait gure inguru hauetan kultura izugarri folklorizatzeaz gain hizkuntza erabat mututzen dutela, ez? Hizkuntza ez daukan guztia esportatzen da. Hizkuntza daukana kondenatuta dago bere getoan egotera eta ez existitzera, eta behitugu zerbait baldin bagara hizkuntza gara. Eta uste dut, importantea dela oraindik hizkuntzarekin nor izan litekela, hizkuntzarekin gozatu litekela, hizkuntzarekin elkartu gaitezkela, sinistaraztea gure buruari, ez. Uste dut, ezinbestekoa dela. Bestela, jendearentzat zer garen garbi dago, pilota, txalaparta eta arte mutuak, eta horiek ere ongi daude, horiek ere gureak dira, baina uste dut, hizkuntzaren atzean badagoela beste mami bat edo beste funtsu bat, ez. Eta beraz, ze esango zenioke oraindik bertsozalea ez den horri eta silabako saio batera joan edo ez joan dudatan den horri? Zakite, nolakotan, naiz oso ona, nik uste dut izaerak direla, ni askotan zerbaiten aurrean dudan nagoenean joaten naiz. Eta hola gero, kritikatzeko ere askoz libreago sentitzen naiz, ez. Ezakit, uste dut, aukera bat behintzat merezi dugula, eta joaten baldin bazaio, eta joaten baldin badabarkatu, eta ez baldin bazaio gustatzen, berdin, estimatuko dugula. Baina joan da daia.